Grabatzen ari garen unean gaueko 10:00 minutu igaro diren honetan, Elordik eta Peio Etxeberriak Zumaian jokatu duten buruz-buruko txapelketa nagusiko, final laurdenetako ligaxkako, B multzoko bigarren jardunaldiko bigarren norgehiagokaren analisi egingo dugu. Garaipena estua baina baliotsua Peio Etxeberriarentzat izan da 22 eta 21 emaitzarekin, eta honen bestez batetik zenoztarrak aukerak izango ditu oraindik Iñaki Artolaren aurka irabazten badu finalerdietan izateko, eta Aitor Elordik berriz agur esan behar izan dio txapelketari gaurko porrotaren ostean. Gogoratuko dugu biak ala biak joan den asteburuan galtzaile izan zirela, batetik Elordik Artolaren aurka galdu zuen Iruñeko Labrit pilotalekuan, eta Etxeberriak berriz Lasoren aurka. Bientzat partida oso garrantzitsua zen, giro aparta bildu da Zumaian, Santelmoak dituzte, eta frontoia ohiko moduan guziz beteta goraino beteta egon da. Partida hasieran oso ongi sartu da Aitor Elordi, sakez minikeragarria egin du, eta gero errematean ere oso erabaki hor ikusi dugu, egia esan Elordi naiz eta kanpoan geratu den azpimarragarria da egin duen txapelketa, binakako txapelketa arazo handiekin amaitu zuen, eskuetako mina tarteko ez zuen playoffetako bigarren norgehiagoka hori jokatzerik izan, gerora zenbait astez geldirik egon behar izan zuen, eta zalantzak bazeuden ea buruz-burukora nola iritsiko zen, baina naiz eta bi partida galdu dituen, esango nuke bai Artolaren aurka eta bai gaur Peio Etxeberriaren aurka sekulako maila eman duela, eta apur bat erakutsi duela, ez, Elordi hori etzela soilik urtebetean egon, baizik eta gehiagotan ere mantentzeko aukera baduela. 5 eta huts aurreratu da hor Elordi, baina Peiok sake hartu duenean berehala hasi da partida dominatzen, pilota luzatzen, elkarri min handia egin diote, ia da, ezker horman ez dutela pilota asko sartu, lehen zatia itogarria izan da, erabat sekulako erritmoan jokatu dute, eta askotan horrek gero bigarren zatian Peio Etxeberriari egin ohi dio mesede, auspo luzeko pilotaria da, bere aurkariak normalean baino auspo luzeagoa eduki ohi du, eta kasu honetan partida amaieran ez da hainbeste nabaritu, baina nik uste Etxeberria askoz ere erosoago zegoela fisikoki Elordi bera baino. Tantoak aurrera egina da, partida oso berdinduta joan da, lehen zati horretan Elordik hasieran atera duen abantaiaz gain gerora ere oso berdinduta joan da, eta 12 eta 10 iritsi da aurretik lehen etenaldi horretara Peio, biak ala biak asko ari ziren jokatzen, biek ala biek tantoa amaitu beharra zeukaten, eta galtzen zituzten tantoak ere graziarekin galdutakoak ziren, azken finean asko ezker gantxoa markatzera joan eta kanpora joan dakoak, horiek bai, noski galdutako pilotak dira, baina beti urrengo tantorako konfidantza ematen dizuterak, inolako zalantzari gabe, eta bigarren zatian ere Peio izan da nagusi, bole azmin handia egin du, zabalera elkar ateratzen zutenean minik eragarria egin dute, eta Elordi apur bat bigarren zatian bai defentsan sufritzen ikusi dugula gehiago, eta ondorioz 18 eta 13 jarri da aurretik, eta hor pentsa zitekeen behar bada aurrekoan ere Artolaren aurka antzeko zerbait gertatu zitzaion Elordiri, hau da partida osoan oso berdinduta joan, baina azken zatian gertatu zitzaion behar bada beherakada hori, eta hortxe amildu zen Maiabiarra. Gaurkoan ordea ez, gaurkoan borrokan jarraitu du, sakearekin esan dugu ikeragarri asmatu duela, baina naiz eta zuzenean tantoak ez egin jarraitu du aurrera egin, eta erabaki hor tasun handiarekin erremateak egiten, tantoak luzatzen ziren, baina Elordik eusten zion, eta ondorioz 20 ere jarri dira, eta 21 eta 20 ere jarri da aurretik Peio, markatu Elordi, baina gero Peiok beste tanto bat egin du, oso horra joan da bigarren zati hori ere, ia esan fisikoki oso exigentea izan da bientzako norgehiagoka, eta azken tantoan ara zer egin duen Peiok, sakea zabalera, eta Elordik ez du harrapatzerik ere izan, benetan
alambrearen gainean jauzi egin du Orpeio Etxeberriak, baina ongi irten zaio jokaldia eta ondorioz lehen puntua eskuratu du eta orain Iñaki Artolaren aurka jokatu beharko du partida erabakigarria hemendik bi astera. Elordik berriz esan bezala txapelketari agur esan dio, baina esango nuke duintasun handiz eta bere maila erakutsi duenaren sentsazioarekin. Hauxe beraz esan beharrekoa, gogoratu, Etxeberriak 22, Elordi 21, Zumaian Elordi txapelketatik kanpo.